nagusiak dira. Abuztuaren 4-tik abuztuaren 9-ra ospatuak. 1894an hasi ziren ospatzen. Arratsaldeko 6etan abiatzen dira jaiak. Abuztuaren 7 txikien eguna da. Zebedoi txikiren jaitsiera egiten da Gasteizko plaza berrian. Eta ondoren, zebedoi txikik eta neska txikik Gasteizko udaletxetik aurrak agurtzen dituzte. Zeledonen jaitsiera 1957an egin zuten lehenengo. Bluesez eta nesken taldea. Gasteizko bluesen eta nesken elkartea sortu zen lagun taldeen arteko antolaketa horitzeko asmoz. Hau Inigo eta Andrearen taldea da. Basatia. Basatia, batasuna, belakiak, bereziak, bisnietos eta Zeledon, los alegrios, los vainas, jatorrak, garrasi, luken, okerra, margolariak, nekazariak eta zentralak. Zeledon 1957 urtean lagun talde bati munduetu zitzaion preso.
Valencia, komando batziku, hautzi guztiak euskaraz, ikasi nintzen du euskatu baskara. Mintaraba osoko, zelaietan, batziku edo, hautzi guztiak euskaraz, ikasi nintzen du. Euskaraz ikasi, mintzatu, ez dut makara.